Tipo hau, ze, Kanariar uhartetan jaio da, ze kristo. Gainera gaurkoan ere seguru aitzakiaren bat izango duela. Beira barkatu, estralurtar ontzi batek abdu zitu nauta. Beti berandu. Eba. Kontxo, Andoni, 10 minutu berandu gaurkoan ere. Kesatu egingo zara ba, hori niretzako goiza. Aizu, larrialditarako protokola aktibatu besterik ez detekin, Larrialdietarako protokoloa? Aizu, ez algenuen esan ba Euskal Herriko pintxopoterik onenak ezagutzera joango ginela. Ze izara bokata jaten. Asier, pintxopotea ondo dago, baina loteria bat da, Asier, Sekula ez dakizu tragoarekin zeraterako dizuten. Txaka pintxo triste bat, txistor muturrotz bat, eta horrek antsiedadea sortzen dit, Asier, beraz? Badazpada, ogitartekoa janda, hobe. Bueno, oso ondo. Nola goaz gaur? Gaur, begira, pentsatu dut Iruñara joatea. Vamos. Bueno, tira. Venga. Kotxean ezin da jan, Pintxopote, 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 nan, glug, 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 glug. Pintxopote, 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 nan, glug, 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 glug. Bla, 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 ja, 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 ja. Bla, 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 bla. La, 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 la. Ea gaurkoan ondo portatzen zaren, Ondo portatu, nitaz lotxatzen zara, ala. Ez lotxatu. Bai, lotxatu! Hora? Bueno, esaidazu une bakar bat lotxarazi zaitu dana. Bakar bat, Bakarra nahi duzu? Eta isildu egingo ez betirako. Ba, begira, gogoratzen aurrekoan Londres hotelean ardo probaketa hartara gonbidatu zintudanean, hilata guzti hori intzait, 3 egunetan. Badator. Bueno, zupaz bale ez itzegin, kaixo, zer moduz? Begira, hau Andoni da, eta bueno, ona ekarri dut bereziki ardoak nola edan da ze ardo eskatu ikasteko. Mesedez, kontaiguzu ardo honen historioa eta zea. Begira, ardo hau da erreserba handi bat. Eta bere izena, 880 dator 1880ean bodega hau fundatu zala. 1880ean bodega fundatu egin zan Andoni. 155 urtegia beteta dauzkau. Eta? Eta da, bodega hontan dagoen ardorik garestiena. Garesti. Hau da, bai. Botila batek balio du? 75 euro. 75? Andoni mesedez. Lasai lide. Osea, Andoni, 75 euroko botila. Baina ez dut nik ordaintzen, mende balde da. Balde da, baino. Sekuritateari, segurtasuneko ez deitu, Laster bagoaz, eta baina nola bote dezu. Olako ardo bati. Bueno, kalimotxoa, variante bat. Flasbaka. Edo zerrek lotxarazten zaitu zuri, Londres hotelekoa etzen ezer. Edo zerrek eta zuri gehiagitxo. Baldakizu Iruñan 15. mendean. Asi, zure jakitun rollo hoiekin, mesedez, Gozatu ezagun eta listo, bai? Bueno, saiatuko naiz. Loko luska txiki bat hartuko dut hemen semaforoan. Badakizu ezer hirialdi honetaz? Ederki. Bueno, hemengo harresia eta gotorlekua mendetan zehar Europako defentsarik onena izan zen. Hain defentsa hona izan balu, osasuna etzen 2. mailan egongo, ez duz uste? Bueno, eta badakizu Pablo Sarasate mundu mailako musikaririk onenetakoa hemengoa zela baita? Sarasate, bestiazu komparatuko Sarasate el drogasekin barrikada, mesedez. Estás asustado, tu vida va en ello, pero alguien te ve, tira del gatillo.
Onartu behar dut estilorik ez dutenen artean grazia puntua baduzula, Nik estilorik ez dudala? Nik estilorik ez dudala? Estilorik izango ez banu, kamiseta hau eramango nuke? Keep calm and pintxopote. Bai, hoixe bea. Bai Nerea Garmendia. Bai? Nerea Garmendia. Bai? Bai Nerea Garmendia. Bai. Bai Nerea Garmendia. Baietz. Ah, Ara? Hode? Estiloa, bai? Aizu, banik, holako kamiseta bat nahi dute, Horako kamiseta bat, Bai. Jarraitu niri, estiloso jauna. Hortik? Napargar taberna, hortxe geratu naiz nerearekin. Hortxe dago. Bai? Beti bezain guapa dago, Bai, nik kalabazak eman dizkion, Kalabazak nereari? Bai, bueno, a ver, ez dezagun hau aizera datuz, hor bere mutila dago, baina garai batean bera txore eginda egon zanderekin, eta azkenean kalabazak eman dizkion. Esan nion, Nerea, zu neska ederra zera, baina ez gaude bata besterentzako eginak. Listo. Jode, Andoni. Hoi dituk potroa doik. Kaixo, Nerea! Jesus! Zer moduz? Agire con eskorta. Atxaldeon! Nerea? Ondo? Bueno, gustatzen duzu, Oso ze ondo. kamiseta ekertzen dudan, Baina, ze sorpresa da. Aizu, ondo, Asi, ikusten Eta- zuez, irua kamiseta honetekin, eta zu ridikulo egiten alkanda. Pixka bai, pixka bai, Baina nun dago nere kamiseta? Bueno, a ber, nik bidali dezazukat etxera, edo zuk ere erosi dezakezu, aizu. Eta hau konkretuki, kipkan, pintxopote, nola bururatu Hombre, zaitu, a zure ber, pintxopote ezan. A ber, ni Madrilen bizi naiz, eta pintxopotea asko botatzen dut faltan, beraz esan dut. Bueno, ni ezin balin banaiz pintxopotera jun ostegunero, kamiseta bat beharko, Pintxopotea etorri dadila zure kamiseta. Hoi da. Aizu eta etorri zeiru itzen zaizue, Garagartegi hau, Iruñako hoberena. Garagardo ona Ni probatu dut, nahi dezute probatu bat? Bueno, baintxa, begirame zerbitzaria. Ze kasualidadea! Arratxaldeon. Ba, ez daki guauz, beharko Zuk du. esan, ez? Azken finean, hemen baitugu hogei garagardo zori. Hogei? Zer setzen behar beti garagardo artisagoak izatia. Denak dira artisauak? Guztoko garra, rubixak, Garagardoa, esan dugu, Rubixak, Rubixak eta garagardoa ere bai. Hala, berra pikatza, berra da. Bek, pikatza. Fin-finak atera. Ikusi zu zen musika jarri zuten? Bai, oso Gaina, aproposa. familia guzti etorri hemen, Koko! Etzen ez duen urtzidan. Danok, behantzakore garagardo espezial bat dago. Bai, Ez, baina politia ez ditu da. Haizu, eta bain San Ferminak gertu direla eta ez duzu pentsatu kamiseta bat hain zuzen ere jar dezala Keep calm, but the balls are coming. Zezenak badatoz. Pintxo, opote. Beira, guk euskerazko eta erdeazko esaldi bakarrik atzatzen jugu. Ingelesezko badarikila bat. Agizu? Euskeraz ere egiten dituzu. Bai, ai ama, aien hor konpon, noski baiet, ai bala hostia. Ai bala hostia, Ai bala hostia. Claro, Baina dana segidan. Dana jarraia atatzen jugu, dana kamiseta berdinen danak. Ara, hemen daude. Bueno, oso ondo, ara. Bueno, zeren alde egingo dugu topa, ze eskatzen diozu bizitzen. Osasuna? Osasuna, Iruñan gaudela, oso ondo pentsatu. Osasuna. Bai. Oso osua dago. Ara. Egunero lau ordu, Bai ez maitia? Pizka bat. Bueno, pizka bat ez maitia, lau ordu Garmendia egunean. barnetegian ikasten ari da. Hombre, noski baiet. Garmendia? Bai, barkatu egia da. Eske inaugurazioa daukeu. Egia. Inaugurazioa, kamisetak eta Gauza bat ropa eta- inberdeu. Uketu zazue garagardoa, bale, lasai, eta nitxengo izuet. Bale, oso ondo. Bueno, Bale, ba, bikote. Bueno, hirukote. ikusi duzu, ez? Begiekin begiratu nauen, ez? Nereak. Nereak zuri begiratu? Badago zerbait baitiko hor. Etzan ba Jesus izango ez da, zuri begira zegoena. Bueno, agian zerbait susmatzen du. Ja. Eta kokok ere begiratu dizu. Antoni! Ez ere. Xedez. Bueno, guazen barrura. Ara. Handago nire. Lapurtzen! Sartu berri gara eta lapurtzen gara. Kamiseta erosia da, Kamiseta erosia. Nerea laguna da, nola zizan. Tiketa daukat. Zau da lotxa barkat. Tiketa daukat.
Inaugurazioetan zergatik beti, eta, bueno, ez dakit, ateratzen da janaria eta Hombre, festaren onduan beti janakin eta edariakin ostatu behar da. Dendetarako ere jendea sabeletik erakartzen da. Beti, Euskalduna izan da, Bai, orduan niri bai. gehiago. Aizu, ze iruditzen zaizue, zerbait probatzen malin badeo. Zeta nontzako ez dakiten gogan, ez? Oze, zuek hasi ba ez, jake onaino etortzen hasi behar naiz. zu horrekin. Bueno, eta ze kamiseta gomendatuko zenidake. Ostra, eski asko daude, eh? Bai, Niña de tu vida. Ez, badakit. Bera, dauket zuretzako aproposena. Niretzako aproposa? Bai, txain, eutxi, Ikusten. Jesus, eutxi. Niretzako aproposa, Andoni. Gaina polanditokin da guzti. Oso ondo. Si quieres comer conejo, hoy me dejo. Bueno, gastronomia zari garela, ez dago gaizki hasi. Zuretzat aproposa, Ja. Ulertzen dut saltxan izango dala, ez da? Hombre, untxia beti saltxan maitia. Ja, Beti. saltxan. Kendu alkandore hori eta jarri hori. Saltxan. Bea ze guapo. Polite, bueno, nik uste ja inauguratzeko momentu bikaina dala hau, ez? Ederki, bai. Bale, orduan, 5, 4, 3, 2, 1, eta... Inauguratu balitzen da. Aizu, mila esker egotzat. Estiloan nik jarri behar. Hori Bueno, Nerea, Ai. mila esker inaugurazioa konbidatzeagatik. Ai, hore bat izan da egitan. Ondo pasa ezue? Oso ondo. Primera. Bueno, joi bintxora jarri dituko dugu, torriko zea gurekin, ez? Baina, Andoni, eske behi da ze dauketen hemen. Inauguratu beharra dauket. Urrengon, bale, urrengon. Juntzaik ez ezue? Ze? Bai, ez, lasai. Bale. Beraz, Bueno. zatoz, ez da? Aio. Aio, bai. Aio. Bai, segi. Aio. Minuta da. Beraz, zuk berari kalabazak eman? Bai ez, horregatik ez dator, minuta da holako. Berak eman dizkizu, Andoni. Berak eman dizkizu. Ezin dut. Dena den... Andoni! Niz izan da hori, Andoni. Astu. Osea, baina, ikusi duzu. Ez dut ulertu ez, Baina gaur, segunda, osea, ze ordu da, zazpik? Bueno, si zer, deitu Jose Mazpeitiari, pintxopotean nondik hasi galdetzeko. Ederki, eta nondik deituko diot? Ze tramankulukin deituko diot? Telefonoarekin mundu guztia bezala. Bueno! Hementxe. A ver, Jose Mazpeitia... Apa, mutilak. Josema, kaixo, begira, Iruñan gaude eta jakinaiko genuke nondik hasi behar dugun gure ibilbide gastronomikoa. Ea nora bidaltzen gaituzun, bai Andoniri eta bai niri. Bueno, babitu hasier, nik hartu bertzaitut eta Iruñatik kanpo bidali. Hurbildu zaitez lekun berria, handago maskarada, denda eta txerriaztegia, euskal txerria lantzen dute, berta jon, ze ikusiko zu, txerritik bakizu, dena aprobetxatzea eta eman behar dizute gauza zoragarri txerriaren inguruan. Eta gero, bueltan zaudenen Iruñan, pasa zaitez Alex Mujikaren jatetxetik, ze hori, gaur egun Euskal Herriko txapelduna da, eta kutixi ederrak emango dizkizu. Maskarada eta la perla, ara. Eta zu, Andoni, zu juntzaitez, betu Aldezarren El Gallego tabernara. Galetu Robertongatik esan nire parte zoazela, eta zaindu barzaitu zoragarri. Eta, pentsatzen ez, pasa zaitez baita Katakarrak tabernatik. Zean nengo ez zute kata bat, eta iruzetan erakutsi nun maila eskasa, altxatzen ezun pixka bat. Ez aztu, Katakarrak. Erki, mila esker, Josema. Jo. Aio. Ai. Bueno. Oso izen politxa du, Katakarrak. Bai, Hotel Katakarrak. La Perla, hor finalista. Oso ondo, bakoitza badakizu norberak duen sena. Bai. Zu Katakrak eta El Gallego eta ni La Perla eta Maskarada. Zu gastronomise askak. Hori da. Bueno, Julio Cesarrek esango luken bestela, alea jakta, ez? Bai, Terminatorek esango luken bezala, sayonara, baby. Apa, kaixo. Kaixo, egunon. Bar Gallego famatu, ezta? Bueno, famatua, ez dakit, ezaguna Nire ala esan diatia. Bueno, ni Andoni naiz, zu?
Roberto. Roberto, kaixo. Bueno, zuri ez zaitu dut galiziarra ikusten, euskera zabiltza, Ez, naiz galiziarra. orduan zer dela eta, gallego izena? Bueno, lehenbizko nausiak galiziarra zen eta bera montatu zen ostatua eta gallego deitu zion. Bueno, Jose Mazpeitiak esan dit bar gallegoko ospea duela, pentsatzet ez dela hemengo makina hauengatik izango. Ez. Gomendatu diate gallegoko oilasko bularrak eskatzea. Bai. Bai? Goxoak dira, edo erakutsiko izkiazu, edo kontatuko diazu zer da? Bueno, oilasku bularra hemen daukazu. Ara, Hau hoxe da, da. oilasku bularra, bai. Oilaskua dago betia, urdaezpiko egoseakin eta gazta kremakin egina. Bueno, aizu, erakutsiko diazu nola egiten duzuen edo, zer ikasi nahi dut ere pixka bat Naiz sukaldatzen, ikasi. eta bai, hoxe. Ez duzu nahi jan? O naiz Bai, ikasi? behin edo ja? probatutako, behin sukaldatzen dugula, probatzen dut zalantzik gabe. Bai. Bueno, pues Gongo gara orduan, ja sukaldea gara hor sukaldera, atzetik bai. izango zu, ezta? Eskuin kaldera dago. Goazen bat. Venga. Egunon. Berdin. Asier. Maria Jesus? Maria Jesus. Bueno, Bai. hau da beraz, maskara da denda famatua. Hauxe da, bai. Jende ezaguna etortzen da ona erosketak Bai. egitera, ezta? Bai. Bueno, Etortzen da, eta etortzen da, zeintzuk, bai. besteren artean zeintzuk etortzen Bueno, dira. sukaldari asko etorri deia honea. Pues bai, hemen, bai, Arginano, Artzak, eta, bueno, asko etorri die, eta frantzesak ere asko etorri die, sukaldariak. Bai. Bueno, eta txerriarekin, egiten dituzuen produktuaz aparte ere, beste gauza bereziak ere prestatzen dituzue, ezta? Bai, pues, adibidez, pues, egin dugu, pues, ja gauzak ja prepatuta, pues, jendeak hartuta erabateko eta ja indaga daudenak, Ja. bale? Pues hori, txerkumea, xolemua temperatura baxuan, edo hankatxoak. Bueno, eta denda izateaz aparte ere, restaurantera baduzu. Bai. Badaukagu restaurante bat hemen. Eta, bueno, egin dugun menua eta kartak eta horiek, pues, dena pues, txerrien produktuakin. Eta Euskal, txerri honek ere badu estimurik kanpokaldean, atzerrian? Bai, badauka. Frantzialdea eta dauz asko, eta, bueno, pues, Japonialden eta hoitan, bai, bisita egitea granjara, hemen jatea jantogira etortzeie. Eta zer dauka berezia bat txerri honek? Txerria dauke, pues, hori, da grasa askokin, eta, bueno, oso berezieta gona da, grasa hori. Eta gero zuek hornitzen dituzu ere Iruñako tabernak gero juebintxo famatu hortan hartuko ditugun pintxoak hartzako orduan, zuek ere hornitzen dituzu. Baita, bai. Ba, erakutsiko aldiazu mesedez produktu dituzu. Bai, nola ez ba? Eta zer da japonesak gehien eramaten duten produktua? Ba, bueno, azkenean jendeak, japonesak eta jende guztiak azkenean Bai. ditunda, pues, kasi, mendik hasi, eta gutxura bera eramaten dute, denetik. Begira, pues, esan ditutena grasa nola dauken gure txerriak asko dauken, eta urroiazpikoan bezala, pues, azkenean, pues, denetik, beria, xolemua, ze dauken, ze filtrazio grasarekin dauken, pues, hori, azkenean produktu guztia, pues, hori, urroiazpikoa, xolemue, txoixoa, saltxitxoia, hori da. Ba, guain joan behar dut Iruñera, banaketa bat egitea, eta nahi balen beduzuni lagundu? Bai, noski. Eta kutxa hau, Iruñan ze tabernara eman behar dugu? Ba, baserri tabernara. Baserri tabernara. Eta hemen hainbeste txerri, eta txerriak non daude? Ba, hortxe, arritzen daude, eta nahi behar guain jaketa Iruñera guatzen, ba, bidean. Bide batez ikusiko ditugu? Bai, noski. Ikusi eta ikasi! Hau da, sukaldaritza, Dina izena du, baina... Nola du izan? Dina. Hola, Dina. ¿Qué tal? Un placer. Bueno, Roberto, a ver, zer egin Bueno, dugu? pues oilaskoa, burlardak hemen daude, eta eguk egiten dugunara, urdaezpiko osia, eta gero hemen daukagu gazta krema egina, 3 gazta tipukin, gouda ibiltzen dugu, gero... Bertan egiten duzu edo erosia? Ez, Zuek egindakoa? gaurek egina. Orduan, hartzen dugu oilaskoa, gustuzu erra dela, nik kentzen digu alderdi batetik punta bat, egiten dugu ireki bat hola, alderdi batera, ino, ireki gabe dendikan, bai, ikusten, bertze aldiz ireki, bertze alder da, liburu grisa, hola, gatza, pixka bat, piper pikatu pixka bat, jarko dugu gazta krema. Muy bien, Dina, atenta ahí, muy bien. Qué profesional. Eta guain, urdaezpiko osia. Eta orduan, hartzen dugu 2 puntak, Bai? bueltaman, bai, Hortxe bueltaska hori, bueltaman, hortxe. eta hori da. Txaka. Eta guain bigarrena egin behar duzuzu. Mengo hau. Bai, hori. Uste, zu ni ez naizela zua zein trebea. Azpitikan, Hortxe?
Bueno, eta hola ere Eta ja egiten nahiko, ari nuen, bai? Bai. Gehiago Hori izan da. gabe ere, ez da, tentsioa Bai. zigotzeko. Piperra Eta ere, piperra pixka bat, hola, gazta krema, hori da. nahiko. Eta guain, ordezpiko osia. Egosia, taka. Kartzen mani moduzu alderdi ontera, zabaltasuna, betetzen du jasko guztia. Ederki, bale. Orduan, puntak hartu, bai, voltatu andoni, Eta hori da. buelta eman, ez da? Hau ere Bai, erreza indarrakin. zirudien, baina... Zein erreza zirudien, zuk eginda... Bueno, Arraixa da, erreza da bai, baina... Lehenbizkoa duzu, laugarren ateko da bekio. Hoi da. Ez nahi gaintuak, bota, eta bete. Bete. Bueno, dana pixka busti, ez da goiti Orduan, bera. egosten Beldurri da. gabe botatzezu, Beldurrai gabe, orain sartuko dugu gaztakin hornura, eta hornu barrenean 25 minuto pasatuko dugu, eta egosten da, bere esnean, Labean 25 minutu pasa behar ditu, Hori da. bukatzeko, ez da? Ederki, Roberto labean sartuko ditu gure bularrak, eta 25 minuturen bueltan, bagatoz. Bueno, pasa dira 25 minutu eta ikus darzagon emaitza. Ondo egosiak eta bandeja ere hasi zaigu, hasi zaigu handeka bai. Hementxe zuzenean egin dugu bandeja eta bularren miraria. Eta gero, jartzen dugu. Sierra. Bale? Piperrakin egina, olioa. Olioa, piperrarekin. Hori de. Eta berde pixko, kolore pixko tomate. Goxua. Nabari da, nik zukalda gatu gakoa dela, Ze hau. Primerako pintxoa. Beto mono. Primera. Roberto, oso sori jango nuke platero hori, baina Iruña zai daukat, Bai. pintxo gehiago probatzeko eta pintxopotea ezagutzeko, eta joan beharra daukat. Mila esker. Zuri, tortzegatik. Dina, eskerrik asko, muchas gracias. Gracias también. Hasta otra. Enhorabuena. Bueno, Roberto, mila esker, Egongo gara, bai. Agur, agur. Ale, aio. Bueno, beraz hementxe txerriak, Mentxe. Ara, Gustu dituz bezala? bai, Hello Kitty txerriak dira, La rosa eta beltza. beltza, Bai. oso ondo. Bueno, Mentxe daude, bai. Ara, eta hemen... Hemen gariko, Egunon. Zuze hemen ardura? txerrien artean ibiltzen zana. Bai, ixe. Zarena, bale. Izenik jartzen aldizkizu txerriek. Ez. Hainbeste txerrin artean azkenen lareun txerri dauzku. Lareun txerri. Bai, da hemen... Bueno. Ederki, bueno, bat, guri kaso egiten nahi. Egunon! Bueno, ez dut ondo ulertzen txerri, Gaina hola hain elegante etorrita eta... Bai. Igual ez zizek oso egin horrengatik. Bai, egia esan horra pasatzeko, bueno, asmoan eukan baino, ez, hobe... Elegante egitorri zaurre. Hobe ez. No, eta ze ematen diozu jaten, hauei? Bueno, hori ekartzen dibe, zerealez osotutako kompuesto bat. Zerealak. Bai. Momentuz ni bezala, bai? Eta gero ja belarra jaten du eta... Hor ja, Andres, bai. Harrapatzen duena. Ja. Bueno, mila esker, eta, bueno, ikusiko ditu gero dendan albazio jarrita. Hori da. Hano beki daude. Erki, bueno, mila esker. Bueno, gero arte. Aio, akingo bazen dute. Hala ba. Etorri garen lekutik, ez da? Bai, etorri garen lekutik, bai. Hemen taxi eskatzerik ez da. Ez, ara joan behar dugu, bai. Kaixo, Iñaki. Zer moduz? Kaixo. Ba, hemen eskaerakin heldu geha, bale? Bai, barrura. Bueno, Asier, sartu barrura kaxa eta ni banua, bale? Oso ondo, mila esker danatik, Berdin. Eta Venga, sortu. bale, alagur, Kaixo, barrura, ez da? Bai. Aurrera, Asier. Egunon eta ongi etorria, Bai, oso ondo, haizu. Bueno, beraz, hau da baserri taberna. Baserri berri. Oso ondo. Bueno, eta zen motako pintxoak egite dituzu hemen? Bertako produktuak kanpoaldean ikasi dugunarekin fusionatzen ditugu. Orduan, Peruko edo Tailandian egon garen bidaietan
pixka bat plateretan hemen sartzen ditugu. Peru eta Tailandia Nafarroako txerriekin batera. Adibidez. Hau izango litzateke, Bai. ezta? Eta baldago modurik, bueno, neri hola, pintxo bat egiten irakatsi eta nik egiteko Noski. moduan. Bai? Bai. Bago Bueno, lehenengo kontatuko dizut pixka bat zertan datzan eta Bai. pixkanaka joango naiz montatzen. Hau da txerriaren azala. Konfitatu dugu lehendabizi, eta gero, labean deshidratatu eta frijitu dugu. Beste partea, txerriaren irugiarra. Ea, ba, txerriaren irugiarra, baina hemen gainean Fin dagoena, moztuta, ezta? hori da. Oso fin moztuta egia, esan. Bai. Esoskailuan osten dugu eta gero makinan osten dugu. Barkatu, harri hauek zertarako dira? Harriak dira bertan pintxoak aurkezteko. Pintxoak bertan aurkezteko. Osagaien artean uste nugu harri pusketan basatuko zen nuketela hemen Nafarrak izanik, bueno. Harria jangarria egiten dugun egunean. Hori da, bai. Bueno, hau da bieira tartar bat, marinatutako bieira tartar bat. Bieira. Eta ja, Nafarroan gaudela ere, sainzuri batzuk sartu dizkiogu. Hola, Pixka bat hartuta. Hori da, nik ere pixka bat hartuko dut. Holaxe adibidez? Perfecto. Bat. Bueno, orain, irugiarra, Ikusi eta ikasi! pinzak ekarri dituzu. Ba ez, begira, depilatzeko ze erabiltzen dut, argizaria eta ez ditut pintzaik eratzen. Niretzako pintzaiko zurea. Nire, Bai, zurea. Beraz, hemendik hartu eta gainean jarri, ezta? Gainean jarri. Oso ondo. Riz. Ba, begira, jake forma hau daukan, agian jarriko dut ja, Bueno, moldatzen zara, jak. Eta orain, hau gordin dagoenez, Bai? eman behar diogu beroa. Zu eman behar diogu, Hori da. erki. Oso ondo. Bueno, bukatzeko, jarriko dizkiogu belar batzuk, toke fresko emateko. Hoiek ere pintzakin hartu behar dira? Bai, Jo, ezin dira askukin hartu? produktuari errespetua euki behar zaio, hori izaten Ara. dugu guk hemen beti. Produktuari errespetua. Beira, oain arte entzun da lehen aldia da, baina errespetu falta alda eskuekin manipulatzen. Bai, Gauza hauek oso sensibleak direnez, saiatzen gara geroz eta gutxiago ukitzen. Eta, ze faltatzen zaio? Hau da- Ogi beltza. ez, hau da limoi hautsa. Limoi hautsa. Limoiak erre eta gero birrintzen ditugu. Eta ja, está. besterik ez Ja, dago? harrian jarri. Harrian jarri. Hori janetzako, nik honetan jarri dut bera forma berdintxo doakanez. Eta, zurean ekilibrioak inberko dira, Ez, bakizu zingo dugu. Aldatu. Hau, hemen jarri. Berto. Ya está. Horrela, zuzenen ja probatu egitezke? Zuzenean. Bueno, ba, probatu dezagun. Probatu, bro. Honekin, ze edari mota datorki ondo, beste Bueno, edari... nik badaukat hemen prestatuta nahi baduzu ardoarekin probatu. Hau da, anitzardo bat, da bodega txiki bat, 2011ko irentza bat. Ba, oso ona, izu. Beste edari motarik egiten duzu hemen? Ba, denetarik egiten dugu. Koktelak egiten ditugu, kalimotxo bat egiten ari gara. Ez da izango. Bai, Bueno, barrara aterako nahi bai, atera zaitez barrara eta aterako Ekarriko dizut. diazu. Bale, Bai. Edki, ba, oain txarte. Bale. Hemen dugu Kali Deluxe prestatzeko osagarriak. Gutxi gora bera, 8 edo 10 zentilitro 8-10 zentilitro, Coca-Cola oso bat, gure proposamena. zuen proposamena edo tokea, siropea, mandarina siropea. Laranja zankida. Eta, Vale. Hau begian sartzen ez dudan bitartean, erki. ja dezakezu, laranja da. Jan daiteke hauen? Bai, laranja da. Hau gozari kompletoa da, berez, Ba, primeran. Orduan, baserri berri horrek esan nahi du, leheno ere bazeola baserri taberna, ez? Hori da. Eta noiztik ireki ez hau berria? Bai, hilabete bat aramagu ja lanean. Hilabete? Bai, gutxi. Bale ba, bueno. Mila esker, egongo gara. eta hurrengo arte. Bai, eskerrik asko, agur. Asier, zer, dena ondo? Zutan ere Garmendia. Aize ona. Nola zan? Nahikoa da, ez da? Ez gaude eginak bata bestearentzat. Bueno, probatu hauekin agian sorte handiagoa duzu. Pincho pote, na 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 na, glug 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 glug.
Barkatu. Bai? Hau Iruña da, ezta? Bai, Iruña da, bai. Duela egun urte. Egun urte. Ez zenuen zuk egingo, ez? Ba, bai. Bai, zuk egin duzu maketa? Bai, bai. Kontxo. Aitarekin gure enpresan, baina... Izena barkatu? Mikel Sarrazola. Mikel, kaixo. Zen neurri ditu maketa honek? Ba, iaia 50 metro. Eta denbora egiteko, denbora desent izango zen. Hau ez da 2 egun eta nintzen. 6 urte. 6 urte. Gehiena izan zen dokumentazio lana, Claro, dokumentatu egin behar zen duten, beraz, zure familian historia da, Iruñako historia, oso ondo dakizue, ezta? Ba, galdera historiko bat daukaz zuri egiteko, haizu, zuk dakizun, bai. Iruñean, noiz sortu zen pintxopotea? Nik uste dut, duela 50 urte, duela 50 hortik, bueno, ez zen gaur bezala, jendea atatzen zuen, batzuena ez, txistorra, bueno, hemen arrako karramarroak inkluso. Eta garai hartan, bueno, ez ziren kubatak egongo, eta pintxopoterako gaina kubata ez da gomendagarria. Zer edaten zuten Iruñarrek? Ba, jende asko ez daki, baina txakolia, kriston fama zuen, Kontxo, txakolia asko hartzen zen duan. Eta denborarekin, bere ospe hori pixka gutxiago eratzen da. Bai, gauza da, goletik sartu zela ardo gorria, eta, bueno, ja... Abestiak eta guzti egin zizkioten, ardo gorri naparra, eta badago Iruñan, ez dakit horrelako taberna berezirik, pintxopotearekin lotura historiko bat duena? Bai, badago, bai. Bai? Bai, San Nikolasen, badago El Marrano ditzen dela. El Marrano taberna baten izena da, El Marrano. Bai, taberna, bai. Eta bazuen fama handia, sardina batzuk. Gaur egun irekia dago? Bai, bai. Nik ez dut Iruña ondo ezagutzen, kanpotarra naiz, lagunduko nauzu bertara? Bai, noski. Eskertuko nizuke, potean ere kontu, venga. Barkatu, Begira, Iruñako pintxopotea ezagutzera etorri naiz, eta agian lagundu nazakezu, Barkatu, baina horko argazkia eta zu, oso ezagun egiten zaitzura aurpegia. Mikel Idoate, txantreako pilotaria? Ai, nina, bai. Hau, kasualidadea. Bueno, aizu, Labrit frontoia hemen ondoan dugunez, erakutsiko aldi dazu Labrit frontoia, Bai, noski, bai, erakutsiko izut. Mila esker, Mikel. Ez horregatik. Labrit pilotalekua, zer sentitzen duzu? Oain, bueno, nolabait pilotalekua hemendik ikusita. Bueno, diferente dago, ez? Orain lasai dago, hemen normalean 1000 pertsona ibiltzen da, imaginatu, eta hemen bizitako momentuak espezialak izan dira. Eta zuri dagokigunez, zer moduz doaz pilotako kontuak? Bueno, antxe aurrean izan lesioa, nire momentu gorenean egon, eta, bueno, operatu ninduten, kasi 2 urte eraman lesionatuta, eta egia esan da, ez nahi bezala, ez? Kasi usteko zorian, eta gauza asko pentsatzen, baina, positibo ikusi behar da, gauza asko ikasi ditut, eta mentxe gaude. Bueno, eta oain pintxopoteari helduz, oain hemengo Iruñako pintxopotea ezagutzea etorri gara, eta erakutsiko aldiezu zure lekurik kutxunena edo kutxunetako bat. Bai, noski bai. Hemen askotan ibiltzen gara pintxopotean, eta leku oso onera eramango zaitut. Oso. Bueno, goazen. Bai, venga, altxa. Arratxaldeon, Julián. Iepa, bikote, arratxaldeon. Bueno, hau, Julián Garatza da. Xo, Julián. Nire laguna, hemen bodegon sarriaren jabea eta artista. Oso ondo. Eta eazte eskaintzen digun, ez? Hemen etortzen gara askotan, pintxopotea egitera, eta egia esan da oso leku ona eta proposa da Iruña etortzen den jende guztiarentzako. Bueno, eta hemen zer jan behar du, zertara, karren duzu? Normalean hemen eskombroa da famatuena, eh? Eskombro? Neri albondigak asko guztaitza izkit. Albondigak ere? Bai. Eskatu jo du, baina hemen rezeta, baina ez dit eman nahi, sekretua delako. Ara, beraz, bodegon sarriara baldin bagatoz, bai eskombro eta bai hemengo albondigak dira. Bueno, eta pintxo pila bat ere badago, Ja, bai, ikusten du. Ardo batekin. Bai, urdaiazpiko ere hona dago, osea que... Baizu, eta oai nola, jende gutxi dagoen, animatuko alzinak ezuk eskombroa prestatzen?
Bueno, ni saiatu naiz ezakizatelako den, baina... Bueno, izen horrekin gaizki eginda ere ondo aterako zaizu, lasai. Lehenik eta behin, mostu beharra dago bokadillo hori, olio pixkat, bi aldetara jotzen duzu, zaporea emateko, eta gero hemen duzu aragila edo emutide guztia da nahaztuta. Da buraiazpikoa, solomona eta txorixoa. Iberiko, benetazko iberikoa da. Saiatuko gara? Venga ba. A ber, zer moduz ateratzen den. Tira. Ez nahi, zabilegia. Baina, bueno, onge bengo dezu esko horiekin. Bai, eskoekin ezagit. Orain, olio... Asko, jarri barra zaio... Ez, zapore puntxu bat emateko bakarrik. Bai. Eta hori da, itxi, eta eman duzu bueltan. Hori da, guain plantxaren erdian jarri, inolako beldurik gabe, txaka. Eta guain, beso luzio horiekin eta indartxoak... Indarra, hori da. Hori izango dugu 2 minutu edo. 2 minutu. Ikusiko dugu nola dagoen. Zea, hori da. Hori dago primeran. Ez daukat niga bilizia. Ez, lasi nahi. Ekilikoa. Hau da benetazko eskonbroa. Nota ona dut. Bai, bastante ona. Eta Julian, hemen hainbeste pintxo izan da, zeini jarriko zenioke Irujo, zeini jarriko zenioke Olaitzola, eta zein izango litzateke Mikel Idoate bera, pintxo hauen Ni artean. eskonbroa zeura eski ditzan bintzate. Hori egin duelako, orduan berantzako, ez? Berantzako, Eta biei amaren pilotak, ez da? Amaren amondigak, bientzako, nik uste dut, pintxo aproposa eta gozoa gainera. Bueno, eta zuen baimenarekin... Ona, ez? Olako batekin, desde luego, ez dut zurez meriendatu ezafaldu beharrik, Nahi duzu nahi duzu horrekin ja. Hemen Nafarraldean pintxoak, plater kombinatuak emate dute hemen, Bueno. Horregatik daukagu Nafarrak olako sasoia. Erki, bizonak, 1000 esker, presakan abil. 1000 esker, Bueno, baratik. ale, zuri. Eta, eskerrik asko. beste bat arte. Hai. 1000 esker. Venga, agur. Aio. Are, bentxe, el marrano. Bai, marrano. Hau da, ez da? Bai. Eta zer dela da, ekarri nauzuna? Ba, begira, hau zen, izan zen lehenetarikoa pintxoak mazituena Iruñan. Lehenengotarikoa izan zen pintxoak ematen. Bazuten sardina, Sardina eta, bueno, ikusi dezakezu hemen jarri dutela, vuelven las sardinas al marrano. Ez dakit esaldi oso erakargarria den, vuelven las sardinas del marrano jartzea, baina gero kerrikas jartzeo eta sinistingo dugu. Fama handiko eta denbora luzeko taberna dago. Bai. Historia handikoa. Ikusiko duzu, nahiko aldaturik dagoela. Bai, ez da garai batekoa bezala? Ez. Bueno, ikusiko dugu, orduan. Sartu, barrura. Bai, ikusten da, Mikel. Hau, 21. mendeko taberna da, ez da garai bateko taberna, ikusten da. Bueno, garai bateko sardina bintzat aterako digute, ez? Espero, bai. Eskatuko dugu. Zer hartu behar duzu? Ni ba, garagardo bat. Garagardo bat eta zurito bat niretzat, mesedez. Bentxe datoz. Bueno, sardina ere izango dugu, ez da? Bueno. Topa! Hau, bai. Ze ateatzen ezkiate horrela konfitatuak eta ez dakizen. Hau, bai. Bega, aurrea. Hala, a ver. Onak, Ona, bai. Asier. Alex. Zemuz. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko. Aizu goza bat hemen argazkiari begira ibili naiz, eta konturatu naiz hauek, las potxolas ziren, ez da? Las potxolas ziren, bai. Eta hemen Iruña nahiko famatuak, bederatzia izpa eta restauranteak beraiek eramaten zuten, ez da? Eta, bueno, itxi zuen, guain dela 6 urte, baina guretzat izan du da, mito bat bezala xekoa, ez? Bai. Bueno, zurekin pintxo bat egitera etorri gara, eta zein da zure espezialitatea, ez daukazu espezialitaterik? Ez dauku espezialitaterik, bakarra bat esateko, ez, baino egiten dugu lana, bai tradizionalekin eta beste batzuk, pintxo batzuk egiten dugu modernosoagoak baita ere ez. Baina denetatik pixko bat egiten dugu, osake, bai. Ja. Eta, bueno, hotel honetara, La Perlara etortzen ziren, Ernest Hemingway, Charles Chaplin, olako izarrak etortzen ziren, horiek pintxoak hartzen alzituzten? Nik uste ez. Ez, gara jartan entzuen pintxoak. Platerak ez dara izango zuen, baina pintxo nik uste ez, osake. Bueno, beraz ez dago besterik, sukaldean sartu eta pintxo egitea. Vale, pues venga, nahi duzunen. Oso ondo. Vale, venga, Lehenbizi,
nola du izena pintxonek? Bueno, pintxo izena du markalau con patatas. Markalau con patatas. Bueno, da juego de palabras bat, Bai, ikusi bai. Markalau zeatik bakailoa pixka bat daukelako, eta gero mar zeatik botatzen dugu pixka bat plaktona dago pixka bat. Plaktona, bai, aurreko beste baten ikusi denun plaktona, baino hautxe egina zegoen, hemen zergatik da horrela? Ez que saltzen dute hautxez formatuan. Bai. Horpazek egin behar da, dino, naztu ur pixkoatekin. Bale, eta hola geratzen da. Geratzen da hola. Hau die patata panera batzuk, alde batetik. Bale. Gero, hemen dauku bakailo pixko bat, baina jak konfitatuta. Beraz, bi osagarri hauek honekin nahaztuta, hau sortzen dugu, ezta? Hau sortzen dugu. Hau da, beraz, emaitza. Bueno, egin behar dugu milojas bat bezalaxe. Hori egiteko behar ditugu hiru ingrediente. Batzuk dire, irine, pixka bat, gatza eta ure. Eta koloria dauke zati botatzen dugu. Plaktonarekin. Eta hau sortzen da, ezta? Eta bestetik daukagu? Eta hau da, hau bezalaxe bat berdine, baina hemen jartzen dugu bizkaina pixka bat. Saltxa. Pixka bat kolorea aldatzeko. Hau da bakailoan azala, dena sekatuta, eta fregitu binoen jartzen dugu hemen. Fregitzen da dena, eta gelditzen da krokante bezala. Krokante, bale. Bueno, pues hartzen dugu hemendikan pixka bat. Gutxi gora bera, bola pare bat edola. Eta gero, hau gainean, ezta? Gainean, horri hau. Holaxe, tak. Berriz atzea jarriko dugu. Berriz ere gainean beste... Bai. Nahiko eskuza bala ordu, ez? Tarta de milojas bezala xekoa da, Ara, beste... Berdea, Gaitzen da, hola. Guain, presentatzeko, jartzen dugu, alrebesan, vertikalean, Vertikalean jarri behar da? Erresa da, hau jartzeko, Eta nango dio, eta jazta. Zatik, hau da, hartzeko eta jateko, hobeto so. Hemen dauku bakailua konfitatu, ez? Orduan, oli horrekin, ja egiten dugu pilpil bat, salsa pilpil. Eta egiten dugu, pilpilei botatzen dugu pixka bat, plankton pixka bat, eta hemen dauku pilpil de plankton. Bueno, aterako da, Gero, beste aldetik hemen dauku pilpil, baina hau da beltza. Eta horren egiten dugu, pilpil hartzen dugu, eta gero botatzen dugu salsa txipiroen tinte pixka bat. Txipiroiak ere bere partea badute. Bai. Hau da, bizkaina bat, bale? Beste kuntxu bat, harriko dugu. Eta ja, azkeneko momentun, hau da, arrotzengo gorringoa. Bueno. Hola, ja, bukatzeko, besteik ez, okti alga batzuk, alga nori, egiten dugu lehortu pixka bat, eta eroi dena txikitu pikatu, apurtu dena. Orduan, jarriko gainetik pixka bat. Eta ja, azkeneko momentun, horreko dugu, lore batzuk dekoratzeko besteik ez. Hemen presentatzen dugu, Harri baten gainean. Harri baten gainean. Bai, hemen Iruña alde honetan gauzak harrien gainean orkesteko, gustu handia daukazu esan dute, aurreko taberna baten ere harri baten gainean presentatu dituzte. Lo que pasa que da, harripak izaten dira itxasuan o bintzate... Bai, itxasartzan, o dana da, o ondartzan, horrengatik, besterik ez. Hau probatzerik baldago, hain? Bai, ez da, zure baimenarekin probatu ingo dut. A ver. Venga. Akaso gutza zamarra izango da, baina, bueno. Baina oso ondo. Bai, Primerakoa. Bueno, zorionak ales. Eskerrik asko zuri. Bukatuko nuke, baina, Vale. Atzetik atozen langileak ere. Vale, Oso ongi. Bueno, esku garbitu. Bai, garbitu, eta venga. Eta zu bagurtzeko. Vale. Mila esker. Mila esker zuri, presengatik. Vale, gure muerte. Venga, grazie, agur. Pintxopote, na, glug, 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 glug. Pintxopote. Haupa, gaitxo. Hau da katakerak, ezta? Bai. Esan didatik katakerak liburutegi kantina bat dela. Ez, liburu denda bat. Liburu denda kantina bat. Nik ez dut horrelakorik sekula ikusi, ez dakit, erakutsiko altzen diake. Noski, begira, Maitanek erakutsiko dizu. Maitanek? Sukaldean da. Ondo. Bai, Maitane. Kaixo, bai? Kaixo, Andoni naiz. Kaixo. Bueno, izu, hemen gosariak, menuak, pintxoak, afariak denetik ematen duzue. Bai, denetik Nolako pixka bat. harrera duzue hemen jendearen artean? Bueno, poliki-poliki geroz eta hobea, nik uste. Bai, jende asko biltzen da, ez bain ere ikusten da, giroa da hola. Bai, gero zazpiak aldera hola animatzen da gehiago, baina desente bai izaten dugu. Goiko aretoan, segun ze hitzaldi do ze Hori ere betetzen da, hitzaldietarako eta. Bueno, ikusi dut,
kafea bidezko merkataritzakoa dela, Bai. eta produktuak ere bertako ekoizleenak eta ekologikoak gainera izaten dira, ezta? Begira, hemen ditugun produktuak, osea, irina, esnea, arrautzak dena dira ekologikoak hemen bertako produktorenak. Adibidez, hemen dago Mikel Justo, kasualidadez. Kaixo, zuk zer ekartzen dezuena? Arrautzak. Arrautzak ekologikoak. San Martin de Egunsetik ekartzen ditugu, astelenen eta ostegunetan, eta erabiltzen gara. Bertakoak orduan? Bertakoak, bai. Eta ikusten dudanez, arrautzak desente erabiltzen diremen. Bai, desente, bai, oso konten gaude. Ederki Maitane, erakutsiko diazu liburu duen ere? Noski, bazen. Bueno, hau da, gure liburu denda, eta ez liburutegia. Asko nazten dela, liburu denda hori da. Eta ikusten duzunez, sekzio desente ditu, 25.000 ale inguru izan ditugu, eta nahiko elegantea. Bai. Ardoak ere ikusi ditu. Ardoak ere badira hortik, bai. Bueno, eta hemen Santi Leone, gure bezero kulturnetako bat. Kaixo. Ondo. Bueno, ikusten ari naiz, hemen gauzak asko aldatu direla Iruñan, ez dakit ostalaritzan bakarrik den, baina hemen halako irautza bat ikusten dut nik. Bai, denetan, ez, ostalaritzan eta liburu dendagintzan ez dakit hitz hori existitzen den, baina batetik hemen bi plazer elkartu dituzte, batetik ardoa eta ostatua eta gero liburuak, ez. Bueno, hemen liburuetatik ardoetara pasatzen, zer saltzen duzu gehiago? Errioxarra ala ardo naparra? Hemen duguna da ardo ekologikoena batez ere, eta da Naparroan dauden ardo ekologiko guztiak dazkagu hemen saltzeko. Orduan, proportzioan gehiago daudenez, naparrak. Baina badira errioxarrak ere bai eta osonak. Gauza bat, etorri zaitu hain burura. Zaudete momentu bat, deitxo bat egin behar dut eta momentxan tor. Andoni. Asier, entzun, sekulako ideia izan dut. Etorri lehenbailen katakarakera. Eta non dago hori? Kale nagusian. Aha, bale, orain txenoa. Bai, azkar, Venga, bai, Ze gertatzen da? Zergatik etorren behar nuen presak hauna? Konturatu naizelako, toki perfektuan gaudela kata bat egiteko. Kata, itxua berriz ere? Bai, hemen. Kata, krak. Kata, krak. Kata, krak buruan duzu egina, motel. Bueno, kaixo, arratsaldeon, June eta Maitanek azalduko egute zer egin behar dugun zehazki. Eta zer egin behar da? Ardoak dastatu, izango ditugu 3 ardo desberdinak, denominatzen origen Rioxa. Bere iztu behar ditugu orduan, itxu, gorria, beltza eta txuria. Eta zein hasiko da? Hori nahi duzuen moduan. Bueno, tira, ni hasiko naiz. Bai. Osea, berez... Ja, listo? Bai, venga, guaz. Bai, oso. Bai, Asier, jarri eskua. Hortxe. Ja, esperientzia nolakoa den. Usainagatik bakarrik. Bota, Asier, a ver. Zein uste duzu dala? Beltza. Beltza. Gorria. Txuria. 3tik bat, asmatu dut. Da. Beltza. Osaki, hauekin nahaztu inez. Nahaztu nintzara, ere bat. Bueno, oain zu, beraz. Utzi profesionalei. Txuria. Gorria. Bueno, 3 baldin badia, oain, buelta asko ez. Beltza. Argita galbi. Bueno, oso ondo. Bai, kendu zazu. Oso ondo Andoni, zorionak. Ni bezain ondo egin duzu. Bai? Bakarra asmatu duzu eta berdina, beltza. Bai, asmatu. Guazen lehenengoarekin. Venga. Txuria. Hau txuria. 3 asmatu dituzu. 3 asmatu dituzu. Hau gorria da. Ez da zuzen ikusten? Ez, Zenbat behatzen dauzkat. Pues ama, pentsatzen dut. Pues igual pues gorria. Ez duzu bat berari asmatu. Bueno, saria ez dut. Ez duzu saririk ez. Hau beltza. Ah, claro. Kamioi gidari bat etorri da, bai. Berdea? Bueno, hau nahiko arruedan dator, venga, jo, bai, eskerik asko. Aizu, bueltatu gure ze hori, Kamioi gidari, hostia. Bueno,
Gaur ez gara lotxagarri geratu. Bueno, Santirekin akaso. Santirekin bai. Agian bai, bueno, bagoazaina, juebintxora guaz, o nola guaz hoi? Juebintxo, marbintxo, potepintxo zer da gaur? Ez da. Jan eta edan. Zeo zer, jan eta edan. Pintxo pote, na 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 na, glug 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 glug. Pintxo pote, pintxo pote, pintxo pote, pintxo pote, na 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 na, glug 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 glug. Vale. Ara, bikote! Animatu zarete etortzen juebintxora. Hombre, eske kriston gozea neuken. Noski, eta zure mutilarekin etorri zara Jesusekin, eh? Hombre, bai. Claro, mutilarekin. Andoni! Baina bakailo? Badator, begira. Ez, baina ume bat bezan. Andoni. Eta? Historio luzea da. Bueno, hasier. Pintxopotean hasi baino lehen, entzirran bezala, santuari abestu behar diogu, babesa eskatzeko. Bueno, bai. Entzunaren San Fermin zuzaitugu patroi, zuzendu gure oinak, gaur juebintxoan otoi. Viva San Fermin! Gora San Fermin! Gora San Fermin! Va! ¡Fuera! ¡Ahí va! ¡Ahí va! ¡Ostras, Fermín! ¡Bicho! ¡Ahí va! Vale, Bueno, zer, nik eskatuko zerbait edo... Bai, eskatu zu. Zer hartu behar duzu? Zurito batzu, bai, denok. Zurito bat, bai, hori. Zortzi zurito, mesedez. Baitxe bertan? Atera bederatzi, ze azkenien beti ateratzea norbait hortik, ez dakit, atera bederatzi. Venga, behatzi izango dira, bai. Bueno, osteguna beti horrela dira. Udaran beti horrela gabiltza, bai. Bueno, baina oraindik ez gaude. Udaberrian ere, giro ona balin badago ja, jendez betetzen da. Jende beteta, gainezka. Plaza honetan beti jartzen daula. Eta ze muzkoak dira juebintxoa lan egin behar duzun dantzat? Lanpetutak egoten geha arratu guztian. Lanpetuta eta inbidiaz akaso. Hombre, karo, normal. Horrela egoteko giroan, bakalian hobe. Baina, bueno, egin beharrekoak. Hombre, Miguel, barkatu, Miguel, ze, animatu zara, juebintxoan, Bai, laguna okota dituzu ja da, Bai, baditugu ja lantaldea, aurkitu dugu lantaldea edateko. Eta zein da mesola nabarreriako espezialitatea da? Bueno, gu dauzkagu pintxo sorta, baina gehien bat rabak dira guretakoak. Bueno, platerka da pare bat jango ditugu eruan ere. Vale, primera. Andoni Tabio, peña baten partaide izan gaitezke edo Iruñakoa behar gara izan peña baten sartzeko? Peñen adibidez, ezin duzu eia. Peñan pizkak heldua zaretea. Sartzeko. Nola? Adinagatik esaten duzu? Bai. Bueno. Eta zen bazarete zuen peña hortan? 400 eta piko inguru. 400? Eta, bueno, ez dakit, nun biltzen zarete zuek? Estafeta kalean, aldugun moduan. Baina lokalik izango duzuen, nonbait edo? Baina ez dugu denok batera kointzen. Ez duzu denak batera egoten. Bueno, eta, a ber, gure bizkartzainak, bizkartzainekin ateratzen zarete, ondo gina, bueno. Zenbat, zubaldakizu zenbat peña dauden Iruñen? 16. 16, bueno, Iruñen eta Txoinen. Baina Iruñen, bale. Nik uste nuen gehiago izango zirela? Ez dira urtetik urtera beste batzu sortzen daula, ez? Aspaldi danik ez. Bueno, azken urtetan ateratzen beste peña bat, gaztentzako peña bat, baina hori ez dago ahi federakuntzan sartuta, baina bueno. Ja. Bueno, bizkartzaina ensekano daukau. Junio, idoete jauna. Bai, Miguel, hau Andoni da. Handia, zure juebintxo zalea zara orduan. Bai. Kontxo. Uste, ez du hemen peñen artean eta giro honean gabiltza. Jende honekin. Bai.
Benetakoek zen nolako harremana duzue Juebintxoarekin? Elkartzen zarete Juebintxoan ateratzeko edo bakoitza bere? Bakoitza bere kontura, bere kuadrillarekin, lagun artean eta hori, ondo datorkigu entrenatzeko, San Ferminei begira, sasoia bentzeko. Entrenatzeko. Ligatzeko laguntzen aldu peña bateko izateak? Ez? Batez? Eta alegria Iruñako abandimazea, bai. Bai, zergatik? Bai, gu garelako peña guztien artean guapoenak. Alegria peñakoak, zeate, peña guztien artean guapoenak. Bai. Hori nire datuak ere emango izkizut, ni sartzen naiz peña horretan, baina... Bare, gero kastina egingo dizugu. Ez dago egin barrik, da, guapo izatea da... Orain kameraen aurrean ez dizut esango, gero aparte emango dizugu. Ja, bueno, puntuazio emango dizugu. Lasai, ez lanik hartu, ikusten dut nonik zoazen. Ederki ba, bueno, Mikel agurtuko dugu, bere lagunekin ondo egin. Mila esker, ondo izan. Zer bat, eta segi. Venga, aio. Zen tabernara goaz oain orduan? Barbakoa! La barbakoa! La barbakoa! Socorro, badatoz! Zeintu diauek, Igo, zer nahi dezu? Eskatu eta guk aterako gu. Zuek zer nahi dezue? Ez dakizue zer egin duzuen. Guk zer egin dugu? Ni gonbidatzea ona. Bai, zergatik? Bai, ze, gaizki dugu. Arriskutsua zera. Politika anarkista bat. Baina zer da? La txula potra, baina zu zera la txula potra. Orain, afamatuago naiz. Famatuagoa zara, bai? Gure ondoan egotearen. Eta askatasuna. Zure diska promoziodatu nahi duzu? Bueno, beste zeo zer. Nola ezin duzula beste. Erre dut, 3 kalada marihuanaz, eta ezin dut orain batean. Nola, hobeto abesteko! Zori la txula potraren La txula potra, baina la txula potra honek ze abesten du. Que no te enteras, chavala, que la vida no es esto, hostias, que no te dejes de joder con tanta chorrada. Poéticamente incorrecta, omen da zien. Poéticamente incorrecta. Jendea lurrean eserita dago. Gu ere eseriko aldean lurrean hor. Ez da txarra, Erdia, bai. Kroketa bat nahi. Pipa jasen hau. Pipa nahiago dituzu baino, baina ze euskaldun klase da. Eta ze egiten duzu hemen? Lanien hau, Bai, argi dago lanien zagai. Zer, Asier? Eskatuta, Hainbeste juebintxo eta hemen ez da obligatzerik ere. Bai, esku utzi joango gara etxera berriro ere. Ni gaudeko ituta dago. Eta beno itzezeala badu bere alde ona, Bai? Claro, ez badugu jenderen arreta geure ganatzen, ez dago modurik, Andoni. Zerbait egin beharko genuke, jendeak gugan figatzeko. Nik horretarako bide bakarra ezagutzen da. Bai? Barra barruan sartzea. Barra barruan sartu, berriz. Asier, Kriston morboa pizten dute, kamareroek. Zu ere, taberna batean sartzen zarenean, ez zea zerbitzariari begira gelditzen. Baina berriz ere sartu behar gara, Hondarribin sartu ginen. Ja, bai, eta gaur espero dut horrelako erridikulua ez egitea, baina animatzen zara baina ez. Bueno, tira. Bueno, a ver, barra irekia dago, venga, va. Kaina bat. Eta hor txutzi. Kaina, Andoni, hori zer da? Ze eskatu dezu, batidoa? Esnea, antza. Bueno, hemendik 2 ordutara, eta garagardoa boteginean ere badugu, Eta tamaina, ze jarriko dio, erdia edo... Tamainak ez du importa, baina nega egin erdia, ja. Tamainak ez duela importa zuk esango duzu, aizu. Kaina bat. Bat, hemen, begira, hau da krema, Hau ez da parra, hau da krema. Zain? Palmerita! Baina zeinek eskatzen du palmerita bat ordu hauetan. Honen zua ematen zegin. Ez, Kaixo, bai? Bi pintxo eta bi gaino. Bi pintxo eta bi... Eta bi pintxo, Andoni, bi pintxo, Zein da pintxo eta zein pote? Zein nago kainan aurrean, ni nago kainan aurrean, zu bi pintxo eta ni bikain. Bueno, non zauden eserita, barkatu? Bertan. Eta tipo hura zein da bat?
Nire motila. Eta bikaina. Eta bikaina. Begira, Andoni, begira. Hemingway ibilbidea. Ikusten? Tipo handia zen Hemingway. Denetik egin zuen Iruñan, Bazkaldu, lo egin, puruak erre, Hemingway da. Ez hori bakarrik, idazlea ere bazen, barkatu, Nobel saria irabazitakoa. Bueno, badakizu bere obrarik garrantzitsuenetako bat, festa, idazteko, San Ferminetan inspiratu gintzela? Zuta, zergatik ez dugu guk liburu bat idazten, Pintxoan pote, abentura liburua. Eta halako egunen batean ere gure brontz eskulturak ere jarriko dituzte Iruñan zehar edo... Tabernetan, Pintxo eta pote, hor txegu. Ja. Badakizu zein den Hemingway eta bion arteko diferentzia? Bera barruan dagoela eta gu kanpoan? Hoixe bera, bai. Bera, 5 izarreko hoteletan lo egiten zuela eta guk nire kotxean. Baina me cago en la leche, begira gaurkoan hori aldatu egingo da. Bai, geure gaurkoan 5 izarreko hotel honetan loengo dugu, La Perlan. Benetan, Asier? Benetan, begira, Hemingway bezala, 217. logelan loengo. Bai, Asier? Bai, benetan. Zure kontura? Nere kontura. Eskerrak. Eta hoe berean? Andoni, gauza bada lo egitea. Beste gauza bada, beste gauza bat. Eskatuko dugu, bioe eskatuko ditugu. Baina gela horretan? Bai, gela horretan nire egiten dit ilusioa. Bai, eske hortxe izango da, baina oiak separatuta. Bai, ez, bestela ez, Ez, bestela kotxeko gintzak eman eta kotxea zuaz. Ez, barkatu kotxea zurea. Bai. Ernest, bai, zure gelara guaz, bai. No, ez dakit arrantzale itxura du. Bai. Bai, ez dakit. Eskatu inberko genuke giltza? Bai.